Osgarri sukoiakin lan egiteko behar ditugun erramintzak. Lehenik eta behin, seinaleztapena, baliza pare bat beharko ditugu, ingurune, aldi bateko ingurune sukoia adierazteko. Ingurune hori, momentu oro, detektagailu elektronikoarekin kontrolatuta izan behar dugu. Aireztatuta egon behar da ingurune hori, eta ez bada posible, ventiladore bat erabiliko dugu, ATEX ventiladore bat, eta 5 metroko kable luzera izan behar du, gutxienez. Utxune bomba ere berezi izan behar da, osgarri sukoiak lan egiteko. Konexio elektrikoak zikuak dira, ez dute txisparik sortzen. Eta azkenik, osgarria berreskuratzeko, aparatu berezi bat behar dugu, A3 osgarriak berreskuratzeko, eta konexio elektrikoak ere zikuak dira, ez dute txisparik sortzen.